Elkarrezketak erosko. Oso. Behin baten, 1989 hain zuzenen, bazan 12 urteko mutil bat, Aitor Sarriegi zeuken izena. Gipuzkoako eskolarteko bertsolari txapelketan, Arrasateko kanporaketan mikrofona hurbildu eta nola oroitzen du 30 urteko Aitor Sarriegi neura? Ez dakit, esanlik igual ikeragarri markatu behar ninduen zerbait izan behar zola, baina egia esan da ez da enbesteako izan. 3 puntu kantatu eta esei nintzen bertsoa bukatu be. Eta egun hartan bertan akoratzen ez denio, eman beste munduko importantziek egola enon, eman izugarrizko zeik etxea, frakaso sentsazioek eta lehenengo aldi izan, eskolarteko txapelketan parte hartzen dama. Eta, bueno, nik uste parte hartzekin guztua neola eta etzan izan oso traumatikoa, nire esan da. Nolatan igo zen mutiko hau taula gainera? Zein egultzatu zintun? Mikel Mendizabal izan zen. Gu garai hartan ibiltzen ginen eskolaik eskola. Bertso eskolan guk idatzitako batzutan, eta bestetan beste norbaiten bertso buruz ikasi. Eta pixka bertso eskolea Goierria zabaltzeko idea nio, juten nien eskolaik eskola, eta gu juten nien demostrazio bezala edo, nahiz eta prestatutako bertsoak izaten ziren, eta tarteka juten zen, bapaten bazekin jendea. Eta seguran, uste 1989 edo 8 izango zen, seguran jo ginen segurako eskola, eta tarten zin, Xabier Narbarten, Igor Eguren, eta Mikel Arango uste dut. Eta gu ikastako bertso kantatzea jo ginen, baina ja bapaten iten zuen, eta orduan Mikelek, Mendizabalek, ikasle eskatu zizkien oinek, lau oin eskatu zizkien, eta ni esan da segula etxene zaila hori inga benean bapaten kantatzen. Baina, lau oin jarri zituen ikaslek, Narbarte kantatzen, eta Mikelek esan zuen, bueno, baina etorre kantatuko. Eta ni harrako ninduen, sorpresa, egia esan da, benetan zaila hori inbene, olako idatzita bai, baina kantuako intentzioik genuken. Eta, bueno, jendera hori, kanta hori behar. Eta ondo datazan, etxea guztuak nintzen, korrazten ez, amaiko taun niola. Eta gero ja, handik eta gutxikoa, izalgo eskola jo ginen, eta izalgo eskolan ja saio guztia bapaten egin da nio horraxa esan nintzen, da gero Arrasatea jo ginen eskolarteko txapeleta. Ordutik 11 bertso paperrira ziezea, eta bapateko sariketa batzuk bai, Lizardi, Osinalde, denak banan jarri nahi nituen da, 2 horri eta erdi permitu behar izan ditut. Sarik nintzaituk, bertsolari. Ez dakit. Bertsolari nahi zen esan bat nuke lehenengo baino. Gehienak konturoki bat da, egera gare baten sari asko bateatzen dituen, batipa bertso paperetan, egia esan da, ia horta dedikatzen nintzelako. Eta ez dakit, zenbatean jendek parte hartzen zon, nio betzon, baina bai, atatzen dituen, igual urtean dozena bat, 13 sari atatzen dituen. Baina izugarrizko dedikazioa neuken urtako akordatzen naiz, ia zan egunkari ikusi lehiaketa bat bazala, eta orduan hasten nintzen lanen lehiaketa hortako. Eno niken idatzi, eta bueno, lehiaketa bat daunen bialdu ingo dut. Nik uste bigarren askoz naturala, azkenako nekau nintzen. Nik uste dut hasieran laundu zila, gu baino pikin batzartxok urte bat bizarrago dio, nahi ikuteraga, Igor Lotza, Maialen Merekintoa, Silvia ere bai, txortzen urte eta zarragoa, eta jende hori kantu, ja, pixkat ibiltzen hasi zanen, tipa Maialen egizan asko orduan, antolatzen ziren, bertsoari gaztekin saio, oendik egaztek deitzen direzta, baina, ja ez ziak gaztek, eta antolatzen ziren bertsoari gaztekin da saio, eta nik uste dut, izentxo bat, pixkate, aukera bat, kantuak hori aukera bat eukitzeko lagundu ziela idatzizko sari hori. Esaten da, bertsolari batzuk berezkoa duela, talentua, eta beste batzuk ikasi dira. Du zertzea, eskola zaharreko hau berriko? Nik uste dut ikasi danak ginen duela, egia da batzuk
eukitzen dela beste egokiera bat, eta beste guztietatik bereizten ditun beste tik bat, ez dakit. Uste dut flamenko munduretak duende esaten duela. Duende, tiene duende, bani uste bertxotan esan dikera antzeko zerbait, eta puntakoa izateko dude gabe izan barezu. Beste pintzela bat eukibarra dukezu. Nik uste dut ikasi gainera paperetik pasan nintzen ez batean, nik uste dut talde baten sartzekotan, eta talde hori hain markauta existitzen bali badien, ikasitakoa izango nintzeke, iruditzen zat. Gero, ingenieritza informatika ikasten azkeneko momentuko erabaki izan da. Geroztik matematikako irakasle izan zela, Pueblan, Gasteizen, Lauain, Urretxun. Zientziatikan lortzezu eguneroko bi baino letrak, zer gezutago? Nik uste letrak bizitzan parte importantea dira. Azken adinezten nahi beste irakurtzen, baina beti irakurri izan dut egunero ez, baino ia egunero. Gustatzen zait literatura, gustatzen zait bestelako fikzioa ez dan bestelako bai prentsa idatzi edo interneten toki ezberdinetako informazioa eukitzea gauza diferenteena eta gustatzen zait. Eta hizkuntzea bere gustatzen zait, hizkuntzekin jolas egitea ere beste entzeko bertsotan aituko. Baina nik uste dut badarela jakintza batzuk eguneroko bizitzan norbere interes utxez noski ikasi daizkenak, baina igual behar akademiko ondigoa daukenak beste batzuk baino, eta iruditzen zait zientziatan ikasita, iruditzen zait nire buru osogoa sentitzen dut, eta gaina gustatzen zatan zerbait, iruditzen zait kompletogoa nahizela ikasketak alde horretatik egin da. Orduan zenbakiko ofizio eta letrak afizio. Alare ez da edonolako afizioa, ze gustak zaizkizu bizikleta, osasuna, bata maldangora eta bestea bera. Esaten da gustoko tasun ez daula aldapaik. Behar estio bertxolaritza? Bueno, alderazko die, gatzak esan dituzu. Nei adibidez, beste afizio batzu dauzke, baina tarteka hiltzen ez da ni bertxotako txeiten balin badie ez dut ez esaten urrengo honen bizikleta buelta bat emateko asmoa daukealako. Prioridadeko dauzket. Eta bertsolaritza nire lanan urrena nire lehentasunetako bat da. Garestie, batzutan bai, zaretan gaina inguruko jendeak igual ez du ulertzen nola, ez dakit, zure herriko festatan esan dizera bezun baietz, saio bat. Kanpon, beste toki baten, iaz adibidez, jorratzen naiz, lezon kantaun, beste behin, Iruñan kantaun non, herriko festak astentzien egun beren. Inguruko jendeik postatzen zaila igual ulertzea, zu nola dut zaitezken, nola zuen nahiago, Iruñan jutea kantatzea, herriko festatan egotea baino, akizu azkenen handik iritsiko zara iruetako eta jendea kale bengo da eta pagandeina bat ima ez zure baukezu aukera baina kostatzen zaila ulertzea eta benetan bertxotan ez da gehien bat igual ulertzea kostatzen zaila bat ipat nola askotan igual gogo nik euki gabe baiezkoa esatea erdi beharta sentitzen ezun zure gure bakizulako aukera bat dela nahiz eta zui ez iruditu izan daikekela justu egun hori saio nahingo dezun egun hori eta igual beste dei bat irabaziko dezuna edo beste gabe ezintzela gero kejau, nahi beste dei jasotzen ez dituzulako, deitzen dizuen ez ez esaten hasten batzea. Orduan, nik uste eskatzen dola sakrifizio pixka, baina zuk esan duzu. Nik uste gotokin aldapaik ez da, ni behintzat garbi daukete alderantziz pentsatzen dean momentu irizten den lutzingo da. Batetik, biolin jolea. Pertsona lanilea, eskuzabala, alaia, etxe erosita bizitza propio duna, iloba txikiarekin maite minuta dagoen osaba. Bestetik, bertsolari gogorra. Neurri motzekoa, betelanik gabea eta zuzena. Gitarra elektrikoa jotzen ere dakiena, parranda zalea. Hauek dira zure aurpegaren bitzarfiliak. Bertsolari izateak uzten aldizu pertsona izateko denborarik? Bai.
bai, eta nik uste ez dira bi perfil. Ez dakit, ez dut pentsatzen hain markatutako dienik behitzat. Nik uste nahasin dira, eta pertsonari bezala esan dituzun gauza batzuk izango ditut. Eguneroko bizitzan eta alderantziz, bai. Betelana bertsotan askotan. Eta neurri motza, askotan luzeki ere erabiltzen dugu. Ez dakit, bai. Ez dit trabai jartzen, nire eguneroko bizitzako, lehen komentatu dizuenan antzeko egoerak enduta, ez dakit, nien ez dakit nungo superstar bat, ni kilometrotan lasai juten naiz. Ez dakit zenbat pertsona etorri edo danak ingurun behi eukiko dituan erreparo ipeta, kalenen lasai asko, ez dakit, seguruna gure portalen jendek badaula, jende asko dengo da, eta euskal iztunek gainea, jakin ez duen, igual bertxotan egiten izan eta horrek alde horrek ebauzke, enez fijatzen, eta etxea bizitza propioa bai, baina baldintzatu ere, nik uste, ia jende guzti bezala, ez da nerea, oendik, eureko egunen, oendik kutxak parte hondi dauke. Iritzen zait itzeitazunera meritu kentzeizkezula zure burui, baina jaurrutik juntzea. Ze 97, 2001 eta 2005 txapelketa nagusitan finala horren azkenekon 2 puntuta erdia. Eta Gipuzkoako hortxe gilizinen 95 da 2003, azkenen, hainbeste itxein da gero, lehen urten lortu zenun, gaina puntuazek altunakin pasazinen. Hau dena entzun da, ze sentsazioa hartzen duzu. Oain dugu bezelburik? Bai, duek ezen. Bai, nik ez da duzen nire buru meritik entzen diari, baina ez dut. Dauzkera baina gehiago ematik ez dut, baina. Txapelketa askotan topo bat izaten da, eta batipat Gipuzkoako kasun, Gipuzkoako txapelketa laurtetik behin da, justu momentu hortan asmau behar ezu, gutxinetik, txapelketa hortan asmatzez da ez dure, handi bi urte Euskal Herriko beste aukera bat eukitzeko. Eta nik suertea izan dut, kantau saio fundamentuzko keo bat ez aizkiala, eta beharzikatan garaien. Horrekatik eukide posibilitatea, semifinaletan kantatzeko beti ez da. Nik ez zaten baina pertsoari obedien asko ez dautzen ditut, igual jarraikortasun hori izan ez duenak, eta egun txar bat tokau zailelako, beste dezekatik ez. Urrutia jun gabe, ez dakite, Iñaki Apalatikik Gipuzkoako txapelketan egun txar bat izan zo, eta beak inoiz kantatzen baldin bado txapelketan nagusi, noiz bai lortzen baldin bado, lortuko luke datorren urteko nez urreko 2013. Bere leheneko parte hartzea izango hortziko 21 urtekin. Eta nik, 21 urte dauzket, irutan parte hartu eta horrek urtean laugarren ikartakoet. Anetzako askotan suertek ez erikusia hundi dauken kontu bat da. Justu momentu hortan toko zazu aurre juteko muguko saioa, eta gero semifinalen dugu saio txarra egizu, baina lehen autokatu balitzaizu saio txarra hori hau zinen joko. Orduan, ez dakit, nik guztua nau, eta helburu, beti esaten ez da, nik iazarte esaten hon, guztako letzea gara finalen batek kantatzea. Beti semifinaletan geritzen ditzen, eta berrez izatela, Gipuzkoakoa, Euskal Herrikoa, baina behintzat baten kantatzea, noiz bait. Eta iaz, Gipuzkoako sartu ginen, jende mordu baten horrek kantau ditun, eta sensazio hori zer dan badakit, eta guztauz izaten, eta helburu epikin bat alda bengo nuke, guztako litzea Euskal Herriko final baten ez behar kantatzea, baina bagit oso zaila daula, baina aurten okrazpan hau, sei taldekin hasten da. 6 taldekin, 36 bertsolaritik uste pasatuko dira 11 semifinaletan. Kasi, eta gainera saio bakarrea, semifinaletik finalea bi semifinal kantatzen jo bakoitzeko orduan. Kasi errezagoa da semifinaletan bion da finalen sartzea, txapelketa zeran semifinalean sartzea baina. Orduan, ez dakit, nire datorren urten garbi doket gertatu dikela hori, finaletik gertu ibiltzea semifinalen,
Gero finala ordunetan ja, saikau gelditzea. Gustoko litzeak gertu ez ditzea, sartzea gustoko litzeak, baina hori zaila da, oso zaila da. Eta bat horrela jakin da, bakit ez dezula prestaketa berezik egiten, baina hasteko asmoik ja baukazu. Ba, bueno, di saiatzen dut, txapelketa bat horren, itxura asko ez dagoen, saiatzen naiz gorputzez hobeto eroten. Forma fisikoa pixkatzen zen, igual gauetan erretiro txukunago egiten, zakit, igual oinizibitzia juten naiz mendia, o bizikleta buelta bat ematen, igerikia juten nintzen, azkeneko txapelketan egunero juten nintzen adibidez. Saiatzen ez pixkat gehiago zaintzen, nintzatelako gure ere hobeto dut dala. Boan, prestakuntza berezik gola espezifikoik ez dut egiten normalean, bakarrik gertatzen dara, ja txapelketa horren garaien, nik uste bestela egiten dituzun gauzak diferente egiten dituzuna. Irakurtzen dezunen, igual bestela esan nahiekin bakarrik gelditzen zeak, baina txapelketa gara balin bada, igual konturatuko zeak koino, itzuan egin matzen da beste hauekin. Eta haure taldea duko. Eta ez dakit, kanta bat entzuten nahi zeanen, igual letra narrata gehiago jarriko dezu, egunkari diferente irakurtzen dezu, badakizulako gai posible batzuk dut dizkela hor, situazio batzuk, saiatzen zera hango personaje diferenten situazioetan jarri, eta ze esango luketen pentsatzen, ze arrazoi botako lituzketen, nik golako gauzak uste inkonstienteki egiten dira. Eta egin ez palin badie, igual batzutan konstienteki egin behar dira. Baina bestela nik ez dut uste gaur teknikoki, teknika mejoratzeko ariketak nik ez dut uste, txapelketan gauze inork egiten ditunik, alde hortatik askoz gehiago depuratzik ez daula. Gure tope iritsita gara, nire sekule izango etormen diruz, eta ez da egorren lortzare. Orduan, alde hortatik hobetzeko euki dezakezuen eta gainea, ez da zugandik hori espero. Askotan jendeen percepzioa epailenari hortu dugu, zure handi zer espero da, zure handi segun zer espero da, horra asmatzen balin badezu, sensazioa da ondo haituzean da. Nahiz eta beste gauzatzutan asmatu dugu, zure handi hori espero ez balin badazan, edo ez da inbesteko sensazioa, ondo haituzean da. Orduan, pixkate zure fuertek zein dien, hor saiatu gara zule uste. Maian izatzen adioz lortu zonetako bat, bere handik espero zan hori aldatzea. Beratzen zen eskato bat, beti latiko askun hartuta zebiena, bat eta beste emanez, eta zerti zarta zebiena, eta noski, oendik jarraitzen du emanez, baina bakarkako lanetan, lan serio lan dugotan, inork ez on kontutan hartzen duen. 2001 arte etzan erreferente bat, eta 2001 lortu zon, eta buelta eman, eta jendek bere lanak serioan hartzea eta jarraitzea da. Hori oso zaila da iritzatzen. Azkeneko Euskal Herriko 13.000 bertsozale elkartu ziren beken, eta Gipuzkoako 8.500-9.000 inguru bilun ben. Begibistan da, txapelketak moitzen dola ikusle masek handina, baina bertsolarina ere baita. Bertsolari bat entzatze garrantzioko txapelketa batek. Bueno, bere helburun arabera. Bertsolari batek lagun artean kantatu nahi badu deitzen dienen eta halako osotan eta bestetan kantau eta hori balin bada bere helburu, bertsokin dauken harremana, horrekin gozatzea, gutxigo kantatzeko aukera gutxigo daukenen eta inbestia jola ez badietan, ez du izan noski garrantzik. Plazaz plaza egitzea balin bada bere helburu, garbeo txapelketan paper honetia egia derrigortuta dauna. Badare kasu meko berezi batzu, ez dakit ikerzu beldia finalen sartu zen eta noski bain bere plazako puru eta batipate eliteko jendekin, goi mailako jendekin nintzen ditu plazako puru zaio, asko zaio, eta dudan izugarrizko saio gilein ditu, baina lehenek kantatzen zuen ikerrek. Juten dantokin jendei irriparra bat atatzen dio hauan, eta ikerrek lehen ere gantxo hori bat zepen, txapelketek lagundu diona da, lehendik zeuken hori zabaltzen. Orduan, txapelketek adidez ikerri kasu hortan hori eman dio. Badare beste kasu batzuk, Joan Martin bat beditu zen bigarren, azkeneko 3. Ez ditu plaza asko egiten. Xabi Paia Bizkaiko final txapeldun beditu zen, eta gehituren bedabil, etxan horreko bigarren geritu zen,
eta ez da bine, beste orduan, hor badale beste faktore batzuk, bai, txapelketek bere zerbait do nahi, eskaintzeko dauke nahi, bai ematen dio. Aukera hori, toki digitan eskaintzeko. Baino, ez dut esan nahi horrekin Jor Martinek edo etxan horrekuek eskaintzeko ez dut denik. Baizik eta, hori landarak eta ez dela, batzuk plazan txartatzen dira eta beste batzuk ez. Eta txapelketeko aukera hori ematen dizu. Eta aukera hori aprobetxa dezakezu o ez. Zure helburun arabera, zure helburu espaldin bada plazaz plaza egitea, zure helburu harima tokatzen tasunen o alako konpuntatzen zanen kantatzea, ez daukezu horren beharrik. Aurten Bizkaiko txapelketa joko da, eta badi nobedadek bai. Lehenengo aldiz iparraldekoa jokako da. Zure ustez handitzen nahi da bertsolaritza? Etengabe esaten da, ez da, gehoz eta bertsolari lehiago, gehoz eta maila hobea. Izango da, baina nik ez dut uste igual askotan esaten da neurri danik. Handitzen, garbi daue proiektu bezala, Bertsozale elkartearea proiektu bezala, Mitzola inauguratu du gazte honetan, inoiz baino langile gehiago Bertsozale elkarteen, inoiz baino proiektu diferente horietan sartuta da, dokumentazio zentro potente bat dauke, hezkuntza arautun irakasle bezala jende mordoa dabil. Nire irizintzat, handitu dena dela, bertsoa dan negozio ez dut esango, mundu horren ingurun hortatik ogia hartatzen duen jendea. Hori bai, orduan, normala da gubitzatzea, representzie handitu denez, mundu hori izugarri handitu dela. Bertsogintzea beha, nik ezakitzen batean, maila oso nadola hori egia da, baina ez dakiten, nik askotan pentsatu izan dut, ez du esan gana izango nahi, baina askotan pentsatzen dut, ez dala bertsolari kopuru benetan haziana, baizik eta elitiko bertsolari izan nahi daun jende kopuru hazia da. Eta gaine horrek ze pentsatu ematen. Nire irupen babezik ez da, hazi da, bertsolaritzea, baina askotan gustatzen zako igual esatea bere haziana, nire hazia da. Lehengo bertsolari baserritarra oain intelektuala bihurtu da. Eta lehengo ikuslea entzulea gertu. Oaingo zale epaile hauek albae bat bezala jartzen dute, bertsolarina. Oda, bertsolari daue hartuta entzulea baino gehiago dela demostratzea. Eta nor kontrolatzen do, plazaz plazako saio bat eta txapelketa. Egia da entzulen perfila aldatu da bertsolarinekin batean. Bertsolarinean nik uste gizartekin batean aldatu da. Ez bertsolaritzan ez dago proportzioan gizarte baino intelektual gehiago. Lehen basaretar gehiago etxean bezala proportzioan. Bai, papera bai, egia da, gaur egun egunkaritan, edozein tokitan irratin, iritzi emale bezala, norbere zutabekin eta bertsolari egia esan da, askotan, intrusismon bugak pasatuz, lan askotan da egin jendea bil, bertsogintza bestetzen da gauzakin kombinatuta bizi dalako. Entzulenare egia da, entzulea ditu eta batzutan gaina gauzak bertsolari postura oso ondo entelitzea ibizezan jendeare bat badirudi plaza atatzen dalako, baina minimo bat eman behar du, nola bota daike hori, auta hori bartzen du, eta bestea, eta konturetu behar du, bapateko jardun badala, eskotan boso pentsatu beharko gozat, eta jendek pixkak perspektiba hori ere galtzen du, kirolari bat esikitzen zaion bezala, askotan esikitzen du ez da, eta konturatu behar du, ondo bateatzen nahi duen beniko bertsolari da. Bertsolari interesatzen zaio. Alare, txapelketan ingurun egia da, hori are gehiago zehatzen da, baina nik uste aspaldikoa da. Nia joratzen nahi dut konditzen Euskal Herriko lehenengo finala, 89koa izan zen. 86, atxik esan ziela guren esan nien ez ez, aspektitu bizera bertxokaitzen. Eta 89
nintzen, lopatik irabazi izan finala hartata. Niak horretzen ez, ordu bakoia jendea papera eta bolígrafo konjuten zan, eta norbere puntuazio egiten baitzen zan. Norbere puntuazio egin eta ni agota zaiak horren eta beste honi hau eta baitik jendea ikusten dagoela, norbere puntuazio egiten. Igual paperen ez baino. Eta nahi gertau izan zan, ni igual saio baten zuten, azkeneko Gipuzkoako txapelketan eskoriatzen, ni saio baten zuten, eta beste bertsolek eta ondon batzuk gaizien paperakin, lagun batek apuntatzen zuen da, bakoitzek esan entzun zenbat, bertso bakoitzek. 7, 6, 7, 5. Arre bat adio bakarri ginen ze. Akordatzen naiz, igual, akats nabarmeneko bertsoari baldein eta gustoko balin bat zuen bertsolari dura 7 esaten zuen. Eta beste batek igual bertso gana bota eta erantzako espari bat ezagune, eta oso erreze jartzen zuen batentzako laukoa eta bestako zatu eta berez irizpide oso zien bat irizpide zuzenak, nire ustez behintzen. Beti kontenubita oso subjetiboa da bertxontzea, baina gauza batzuk alde teknikotik eta ukaezin erdi eta konturatzea, baina aizien puntua zeinen eta esango da, honek nezi zonen abestea, baina eta gero jende horrek esan dezakena bertxolarintzako mingarri, niretzako mingarri izan ikustea, nekin kantatzen dago jendea bere alegin egiten eta ondo indolo zerbait eta alare jendek ez dio aitortu, ondo indola, alderantziz, alde indio, eta zepena, alde indio, nizak joatzak, gaizki ere pasatzen, eta alare ontzat hartu dio, eta oso arraroa da, hor badagolako fanatismoa, fans edo, zein izango ditzeken termino, baina dara dauzku gure favoritok eta patiak atxak errezago markatzen izkigu eta beste bati merituik ez diogu aitortzen nahi errez. Eta hori bertatzen zaku, nahi gabere bai, baina ja, nik uste epaileek hori. Gainditzea ezinezkoa, baina gainditzen saiatu bintzatik jendiela. Baina ja puntuatzen eta hasten den jendea, horrek ekarrezakenen reakzioa, txistun bat ekarrezakenen, epaile entzundakon, eta bar. Ez dakit, gaineko korabiatxoa, eta nik uste jende askotan ez dara konturatzen, epaitzen nahi gara, aurretik iritu lezaitzen bat bilera, irizpide bateatzeko, alkarren oso antzeko puntuazio juten die, nahiz eta maien punta bat eta neon, orduan hori kasualidadea ez da izaten, eta arrazoin bat eukiko du. Orduan norbere puntuazioa epailenak kontra jartzea askotan ez da, eta guk ireteko, ez dugu horreneko baina ez da askotan oso zuzena, norbere puntuazioa ez da lako igual, bestea bezain azterketa sakonetik ebabitzen. Oain entzulek ordaren nahi eta zuri epaitu.